Kaixo, askotan interneten ari garenean, interesgarriak iruditzen zaizkigun artikulua, gaiak, blogak eta abar topatzen ditugu. Eta gorde nahi izaten ditugu aurrerago aztertzeko. Lan horretarako ezin aproposagoa da Google Keep. Gainera, orain ikusiko dugunez, webguneen uneko estekak ohar gisa gordetzeko ez ezik, guk nahi dugun edozein ohar sortzeko, gordetzeko, antolatzeko eta partekatzeko balioko digu. Oso modu errazean. Ikus dezagun nola funtzionatzen duen. Hasteko, Chromen saioa hasita dugula, ikusten duzuenez, aplikazioetara joko dugu eta Chrome Web Storeen hautatuko dugu Google Keep. Bilatzailean begiratu aldugu edo bestela zuzenean hasierako pantailan agertzen bada, orain bezala, bertan egingo dugu klik. Chromera gehituko dugu, baieztatuko dugu, eta ikusiko dugu zuzenean, hemen, goian, eskuinean, gehigarriaren ikonoa sortu egin dela. Adibide bat jarriko dugu. Demagun, artikulu hau gorde nahi dudala. Aski dut botoian sakatzea, oharra sortua izateko. Hemen jarnezake titulua, azalpentso bat, eta hemen ere etiketa bat gehitu ahalko nioke. Eta zuzenean ikusten dugu, gorde egin dela. Hemendik irekiko dugu Keep aplikazioan, eta ikusiko dugu oharra hemen sortu egin dela. Behin oharra sortuta, editatu aldugu, berriz ere titulua jarri geniezaioke, hemen zuzenean ikusten dugu artikuluaren lotura sortu egin dela, eta hemen behan daude ekintza botoi batzuk. Esate baterako, oroigarri gisa markatu aldugu, hemendik ere parteka genezake oharra beste pertsona batekin, eta orduan berak ere bere Google Keepen ikusiko luke ohar bera, gehitu aldiogu kolore bat, orduan gai bereko oharrak kolore batekin identifikatu alditugu, irudi bat ere gehi geniezaioke, eta botoi hontan artxibatu egingo nuke oharra. Artxibatzen baldin baditugu, gure oharren horman ez dira ikusiko, baina artxiboan jotzen baldin badugu, orduan ikusiko ditugu. Eta hemen ere ekintza gehiago izan alditugu. Esate baterako, oharra ezabatu, etiketa bat gehitu, lehen ez diot gehitu, orain gehituko diot, lehendik sortua nuen etiketa bat teknologiaren inguruan, horra, etiketatua gelditzen da, eta horrela, etiketa bereko ohar guztiak etiketan klik eginez irekiko lirateke. Bakarrik etiketa horri dagozkionak. Hori da oharrak antolatzeko modu errez eta praktikoa. Eta hemen, txintxetan klik egiten baldin badugu, gure horman beti ere lehenengo tokian agertuko litzateke ohar hori. Zeren oharrak hurrenkera kronologikoan ordenatzen baitira. Oharrekin ekintza gehiago egin alditugu. Esate baterako, etiketak aldatu, gero kopia bat ere egin aldugu, oharren kopia bat, kontrol aukiak sortu alditugu, hemen klik egiten baldin badugu, oharra kontrol auki gisa agertzen da, eta beste bat ere gehi genezake, eta horrela zerrenda bat, esteka zerrenda bat ere sor genezake, eta azkenik Google Driveen dokumentoren kopia bat egin genezake. Gure Driveen dokumentua sortzen da. Abrir dokumentu sakatzen badugu, drivera joko dugu eta ikusiko dugu hor gorde egin dela justu ohar gisa gorde dugun esteka. Eta amaitzeko etxo sakatu eta horra geldituko da gure oharren horman gure oharra. Gure ohar guztiak hemen keep.google.com helbidean topatuko ditugu, baina oso praktikoa da hemen Googleen aplikazioetan laster bide bat sortzea. Eta horrela gure menu honetan azalduko da. Eta hor klik eginez, beti ere ikusgai izango ditugu gure oharrak. Oharrak mugitu alditugu eta arrastatu nahi dugun tokietara. Esate baterako, hau hemen, nahi dugun bezala. Biztaratze ezberdinak ere baditugu. Hemen esate baterako zerrenda moduan ikusi alditugu. Eta nahi baldin badugu adibidez bat beti lehenengo tokian agertzea, txintxetan klik egingo dugu eta hor fijatuko dugu beti lehenengo tokian. Lehengo botoian klik eginez, bueltatuko gara lehengo biztaratzera.
hau desmarkatu aldugu nahi baldin badugu, eta hemen ezkerrean daukagu menu bat. Ez? Hemen ohar guztiak biztaratuko genituzke, eta hemen oroigarriak edo abisuak. Orain bakar bat ere ez daukat, baina sor nezake. Esate baterako, azterketa prestatu. Eta hemen ere aukera nezake noizko den, esate baterako, azaroaren 30erako eta ordua. Ordu batzuk lehen etxita daude, baina pertsonalizatu aldugu eta jar dezakegu nahi dugun orduan. Eta nahi izan ezkero, oroigarria ere errepikatu aldugu. Izan daiteke egunero, astero, gutxi gora bera kalendarren geneuzkan aukerak. Eta azkenik, guardar. Menura joko dugu, oharretara, eta hor daukagu gure oroigarria ere txertatua. Askotan, egin beharrekoen zerrenda egin nahi izaten dugu, edo bestela erosteko zerrenda bat, eta hemen idatziko genituzke erosi beharreko gauzak, ez? Eta horrela sortuko denuke zerrenda bat. Lehen esan dugun bezala, oharrak partekatu aldira. Esate baterako, hemen txangora eramateko gauzekin zerrenda bat egin dut, eta partekatu egin dut beste pertsona batekin. Hau, txangora joan behar duten guztiekin parteka genezake. Edo zein unetan, oharra alda dezakegu, ordena ere alda dezakegu, edo elementuak ere gehitu. Eta partaideak diren, edo partekatua duten hoe guztiek ere izango dute zerrenda eguneratua. Denborarekin zerrendak ezabatu alditugu. Hemen ere egin aldugu, eliminar nota sakatu eta ezabatu egingo dugu. Baina kontuan hartu zakarrontzira joango direla eta hor egongo direla 7 egunez, eta 7 egun horien barrenean berriro ere errekuperatu alditugu. Baina 7 egun pasata betiko desagertuko dira. Beste aukera bat bada, esate baterako ohar honekin egin aldugu, artxibatu. Artxibatzen baldin badugu, hemen artxiboan agertuko da beti. Eta beti ere errekuperatu aldugu eta gure hormara pasa. Bestela, paperontzian daudenak, esan dudan bezala, 7 egunen buruan desagertu egingo dira. Ikusten duzuenez, erabiltzen erraza da eta oso praktikoa. Gainera kontuan hartu, mugikorretan ere jarri aldugula, Play Storeen Google Keep instalatu aldugu, eta gure ohar guztiak sinkronizatuta egongo dira gailu guztietan. Mugikorretan eta tabletetan gainera euskaraz topatuko dugu interfaza. Eta hau da dena, espero dut beti bezala erabilgarri izatea, ongi izan eta hurren arte.